Ozeko galaxia zoragarria. Bidaia zoragarrian, Dorozirekin goaz ametsak betetzen. Gutako batek bihotza, besteak garun zorrotza, ausartu gaitezen. Negar, barre, aurrera etengabe, zatoz Ozeko galaxiara dizkide. Hastia dugu lagun, erresuma darriskuan, askatu dezagun. Zatoz egin, aurrera etengabe, zatoz Ozeko galaxiara dizkide. Zatoz lagun, bidaia zoragarrian, Dorozirekin goaz ametsak betetzera. Zatoz egin, aurrera etengabe, zatoz Ozeko galaxiara dizkide. Zatoz Ozeko galaxiara dizkide. Kansas berri gure planetak 3 eguzki ditu. Nik ez dut ulertzen zergatik den, baina horri esker gaur lehenago irten gara eskolatik. Begira, Toto, gure 3 eguzkiak lerroan jartzear daude, eta hori oso gutxitan gertatzen da. 1000 urtean behin baino ez da ikusten, harrigarria da, ez da? Dorothy! Dorothy! Zu altzara, Osaba Henry! Eskerrak aurkitu zaitudan, non zaude baina? Ukulu ondoan? Diotenez gauza ikaragarriak gertatzen dira 3 eguzkiak lerroan jartzen direnean. Gauza ikaragarriak? Hala dabiltza esaten, entzun! Orain eguneko berria. 3 eguzkien gravitateak sekulako zurrunbilo galaktikoa sortu du. Eta horrek ekaitza eta lurrikara izugarriak eragingo ditu gure planetan, Kansas berrian. Dorothy, entzun alduzu hori! Bai, Dorothy! Hona itzuli behar duzu oraintxe bertan! ederki. Oh, Henry, ez dut Dorothy ikusten. Utzi gainerako gauzak, Chopper, zertan zabiltza ordea? Uztabiltzaile aldizkariaren bila. Ara, lurrikara, eta handia da gero. Osaba, izebaem! Azkar, azkar, Dorothy! Toto! Toto, itzuli hona, Toto! Dorothy! Utzi hor txakurra! Chopper, zoaz bila oraintxe! Toto, non zaude? Toto! Toto! Ara, non zauden, gaizto alakoa. Aizu, Dorothy! Dorothy, mesedez goazen azkar, aterpera joan behar dugu lehen bailen! Dorothy! Dorothy, erantzun! Espaziontzian gaude, eta dena dardarkadako, zer egingo dugu? Ez da bat ere segurua, hortik aldegin behar duzue oraintxe! Zer? Ontzia jaurti beharko duzu, neskato! Entzun ondo! Aurkitu botoi gorriak idatze panelean, monitoreak esango dizu noiz eragin behar diozun palankari! Dorothy, egizu azkar! Eskerrak jainkoari!
1000 metrora iritsi gara. Lortu dugu, osaba! Jartzazu ontzia orbitan eta itxaron horrekaitza amaitu arte. Ederki! Espaziontzia gidatzea uste baino errazagoa da? Izartu alferreko arriskurik. Globo jantzi bat dago ontzian hor nonbait, jantzizazu. Globo jantzia? Bai, nire txikitako segurtasun jantzia da. Ez da modakoa, baina mundiala da. Tira, zer deritzazu, Txoper? Oso ederra da, Dorothy andereñoa, baina zerbaitek orbitatik kanpo garamatza. Zer da hori? Osaba, Henry, gauza bitxi bateko hemen tornado moduko bat. Zulo beltza izango da. Zulo beltza? Indar izugarriko gunea da eta irentzi egiten du inguruko guztia. Zertan zabiltzate, irten hortik oraintxe. Txoper, guazen azkar! Baina, mesedez, egon? Erakarri egiten gaitu, Osaba. Ze gertatuko da zulo beltzak irensten bagaitu? Beste galaxiaren batean agertuko zarete. Gureak egin du! Aiene, gureak egin du! Baina etzazu etxilaztana. Edo zer gertatzen dela ere aurkituko zaitugu bihotza, ez kezkatu. Hala da, bai, lortuko duzu. Kemen izugarria duzu, behar den guztia. Osaba, Henry, izebaem! Agur! Maite zaitugu, Dorothy. Jauna, asko dira, gehiegi! Miraria behar dugu, bestela gure planeta gaizkiaren atzaparretan eroriko da. Espazioko hauts bihurtuko ditugu! Nardagarritasun gorena pozik egongo da. Bai, Andrea, pozik eta guk etxaien ontziak txikitu ahal izango ditugu. Azken erasorako prest! Egin zu! Erasopean gaude! Arma sekreturen bat atera dute, joko gor! Baina ontzi pila udatu digote, jauna! Goazen hemendik oraintxe! Oraintxe esan dut! Atzeraka da biltza! Harrigarria da benetan, mireria izan da, baina nortzuk dira hoiek. Ez dakit, baina lurrera doa zuzen! Palankari eragin behar. Arazo txiki bat, uste dut erregaia amaitu zaigula. Zer? Maite zaitut, Charles. Eta nik zu, Fiona. Elkarriltzekotan zeuden eren egun. Tatxan, eman azkena hauko atxaria kabokiratxa produktu honekin. Baldar! Baldar! Banator, bai, ankertasun. Ai... Esekutatu telebistaren arduraduna iragarki ergel horrengatik, eta astiro hil dezatela. Berrilarriak iritsi dira maltzurtasun, dirudienez, oze kontziteriak gurea garaitu egin du. Zer diozu? Antza, ostarrei espaziontzi ez ezagun batek lagundu die, Andrea. Eta ontzi horren arrastuari jarraitu eta rapatu duzu jakina. Tira, oraindik ez, espiutza talde berezia bidali dut hobeto aztertzeko. Artaburuk irten alakoa, harrapa itzazu oraintxe!
oraindik bizirik gauden. Hene, ikaragarria da. Esnatu, Txoper, esnatu! Nork itzali ditu argiak? Oh, Dorothy, ondo altzaude. Ondo nago. Zerbait dabil hor kanpoan. Ai! Aizue, ez niri minik egin, ni mutil zintzoa naiz. Ai! Gizakia zara? Tira ba, hori esan liteke. Hitz egiten daki. Ahoa daukat eta gizalandaren nauzue. Gizalandare, gauza bat galdetu nahi dizut. Aurrera ba, galdetu nahi duzuna. Non gaude? Kansas berrian? Barkatu baina ez. Harrigarria da benetan, begira zenbat landare? Bai horixe, ona nire familia. Egon pixka batean, landareak ez dira mugitzen, ez pentsatzen, ez dira animaliak. Ez esan horrelakorik, ez esan mesedez. Gizakiek garuna daukate, baina... Landareek ez dute garunik. Ederki egia da, ez daukat garunik, nire burua robot baten lapikoa bezain utxik dago. Barkatuen izun minik egin nahi. Ez da zure errua, sorgin maltzur batek egindako esperimentu bio ez dakizer batek eragin zidan, hala sortu nintzen. Sorgina? Esperimentu biologikoa esan nahi duzu, ezta? Bai, alako zerbait lagun. Monstro bitxiren batzuk edo egin nahi zituen, eta horrela etorri nintzen ni mundura. Sorgin hori zientzialaria alda. Inola ere ez, baina maltzurki gobernatzen zuen planeta hau, ozeko aztiak salbatu gintuen arte. Ozeko aztia? Aztia? Eta zientzialaria da? Bai horixe, bera bai. Orduan lagunok, guazen guztiok ozeko azti hori ikustera. Gauza bat galdetu nahi dizuet, nortzuk zarete? Ni Dorothy naiz, Kansas berritik gatoz. Zulo beltz batek irentsi gaitu eta planeta honetan agertu gara. Zergatik ikusi nahi duzue oz? Zientzialariek ezinezkoa egingarri egiten dute, eta guk Kansas berrira itzultzeko modua aurkitu nahi dugu. Zer da ezinezkoa egingarri egitea? Ulertu dut, zergatik ez dut nik ere lehenago pentsatu, behar bada niri ere garuna emango dit, ez alduzue uste, zoragarri lagunok, azkenean garuna izango dut, bai horixe! Gizalandare, gelti mesedez, ez zukitu ezer, kontuz horrekin! Tira, abia gaitezen nozerantz, neukidatuko dut, ez kezkatu. Uste dut hau izango dela. Arazo txiki bat daukagu. Orain ezingo ditut izeba eta Kansas berria ikusi. Dorothy andereñoa. Txoper, ondo altzaude. Ni ederkinago, eta uste dut autoa ere konpon dezakedala. Mundiala da hori. Baina zer egingo dugu aurrerantzean? Espaziontzirik gabe ez daukagu etxera itzultzeko modurik, ez da, Txoper? Ez kezkatu, Dorothy. Ziur nago ozeko azti jator horrek lagunduko digula. Ozek? Bai, hala espero dut. Txoper, genio hutsa zara gero. Konpondu egin duzu. Ez da ezer izan. Garun bikaina duzu, bai, baina zuk esan duzu gurariren bat lagun, Bitxia da, zuk hori esatea, sekula ez dute zer nahi izan orain arte. Txoper, balduzu gurariren batzuk ere. Bai. Zer nahi duzu lagun, hasi botatzen. Zera, bihotz bat. Bihotza? Nik pentsa dezaket, baina bihotzik gabe ezin diet gauza ederrei antzeman, ez ezer sentitu. Bihotzik gabe malkorik ere ezin dezaket isuri. Hori gogorra da lataburu laguna. Baina ozeko aztia aurkitzen baldin badugu? Eta bera dioten moduko zientzialari azkarra baldin bada? Hala izango da.
Osaba Henrik esaten duen moduan, desio duzuna egia bihurtuko zaizu egunen batean. Ondo esaten du, bikain! Oraindik ez duzu konpondu? Motorra gehiagi berotu da. Uste dut hemen egin beharko dugula gaua. Zer? Gaua hemen basoan? Ikaratuta, Dorothy? Ez horixe azkarralakoa. Tira ba, ni egur bila joango naiz sua egiteko. Gaua bero-bero pasa dezagun. Iluntasunaren beldur da, Dorothy, beldur da neskatoa. Ai, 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 ai! Ah, monstro bat! Lagundu! Lagundu! Ai, ama, inguraturik gaude. Nortzuk zarete zuek? Ez mugitu. Haragia eta barazkia. Afalordua iritsi da. Handikote ergela? Zer esan duzu? Guazen hemendik! Zergatik egiten duzu negar? Utzi bakean, alde mendik. Ara, piztia Totoren beldur da. Ez duzu zertan negar egin. Totok ez dio inori minik egiten. Orduan enauzu eizutuko? Zeu ari zinen gu izutzen. Sentitzen dut. Zu ere planeta honetakoa zara? Bai horixe, planeta honetako izakirik beldurgarriena naiz. Hori diote behintzat. Itxura harrigarria duzu, baina katutxo xamurra baino ez zara. Badakit, ta ez dut itxura bakarrik izan nahi, ausarta izan nahi dut benetan. Zergatik ez diozu ozeko aztiari eskatzen? Zer? Ederra gurea, honelako leku batean autoa ondatzea ere. Bai, sorte txarra izan dugu, bai. Ez zara horren azkarra, metalburu, eta oianeko errege horreko bekeiago bultzatuko balu. Ba, nabil azalorean ditu alakoa. Utzi eztabaidari lagunok, oraintxe! Ze arraio da hori? Nondik irten da? Sekulakoa da. Tira, barkaitazue. Ez, marigoibel sorgin gaiztoa da. Hine bada hantza denez izugarri ospetsua naiz. Zuzan orduan arazo guztiak sortu dizkidana, neskato. Dorothy naiz ni eta orain utzi guzu pasatzen, mesedez! Dorothy, tira esaidazu, nora uste duzu zuaztela? Ozeko azti zoragarriaren bila gabiltza. Oz? Ozen aldekoak zarete, susmo hori xenuen. Tira, basta dile jokoa. Ongi pasatzen ari zara, bihotza? Dorothy, korri! Ea hortik irteteko gaizaren lastana. Aizu, zergatik ez dugu lasai hitz egiten? Nik irabazi egiten dut beti. Oraingoan, uste dut ezetz?
Kontziteria honek bakia eta askatasuna gordetzen ditu oze. Gure eskerrona adierazi nahi diegu Marigoi Belen indar maltzurrak garaitu dituzten eroiei. Eta gure hiri ederrera konbidatu nahi zaituztegu. Adiskideok ongi etorri gure ontzira, eta etorkizunean zuen desirak betetzea opa dizuegu. Zoragarria, Esmeralda hiria. Bai ba, bertan bizi da ozeko aztia ere. Eskerrak ematen dizkizuete Marigoi Belen armada garaitu duzuelako. Heroiak algara beraientzat. Oso unkiturik nago. Honek esan nahi du ozeko aztia ezagutuko dugula, ez da? Bai, jakina. Bai! Eskerrik asko! Eskerrik asko! Orduan hoiek dira heroiak? Bai, Marigoi Belen armadarik onena suntzitu dute. Mesedez, esan ozeko aztiari lehenbailen hartu beharko lituzkeela. Nik bezain ondo dakizu ozeko aztiak ez duela inor ikusi nahi. Inortxo ere ez. Mosi, printzea, prestatuko altzenuke topaldia. Eskerrik beroenak eman nahi dizkizuegu zuen harrera deitxuagatik. Baina gu ez gara zuek uste duzuen eroiak. Ozeko azti handi eta boteretsua ikustera baino ez gara etorri. Ozeko aztiaren mezu bat dakarkizuet lagunok. Arro dago zuek hemen Esmeralda hirian edukitzeagatik, eta lehenbailen hartuko zaituzte. Ara, entzun duzue, erraza izan da gero. Bai, behar bada errazegia. Zer? Usain txarra hartzen diot. Kontu zibili behar dugu. Kontu zoz handiarekin! Zergatik ies egiten didazue, ez altzarete ni ikustera etorri. Bai, baina zuk ikaratu egiten gaituzu. Gogoko izaten dut lehenengo ondo pasatzea, zertara etorri zarete. Gurari bana dugu. Eta entzun dugunez ozeko azti handiak gurari guztiak betearaz ditzake. Zuzen zabiltza botere harrigarriak ditut. Berri pozgarria da hori. Baina oartarazi behar dizugu gureak ez direla gurari errazak. Esan zein den zure guraria! Lasai lagun, nik garuna baino ez dut nahi eta. Garuna nahi duzula. Eta nik jauna bihotza eskatu nahi nizuke apalki. Zer? Ez duzula bihotzik? Zindagizut, nire bular barrua gizalandareren burua bezain utxik dagoela. Beraz, garuna eta bihotza, Esan atzeko horrek zein da zure guraria. Nik ez dut ezer nahi, ez niri minik egin. Lasai eta utxio zu lagun. Ausarte izan zaitez, gizaleoi. Soberan alduzu ausardia pixka bat. Ausardia? Eta nik Kansas berrira itzuli nahi dut jauna. Zer? Osaba Henry eta izeba emekin itzuli nahi nuke. Badakit ozeko azti boteretsu harrigarriak gizalandarerentzat garuna aurki dezakeela, txoperrentzat bihotza, gizaleoiarentzat ausardia eta itzulbidean niretzat. Zuen gurari guztiak entzun eta ulertu ditut. Betearazeko dizkegu zu? Itxaron egin beharko duzue. Noiz arte? Bihar arte ezen, aste bete barru arte edo agian gehiago. Zu horren boteretsua bazara zergatik itxaron behar dugu? Tiran! Behar bada ezin duzu egin. Makurra!
Zaharra eta iruzurutsa zara, beraz! Nola ausartzen zarete ona etorri eta hozeko azti handia iraintzen, zuen gurariak sekulere ez dira beteko! Nik orain. Zer? Tira ba, zu baino txikiago erasotzen diezu, eta etzara gurariak bete arazteko gai. Ixo neskato, bestela zomorro bat bezala txikituko zaitut. Eta azti deitzen aldiezu zeure buruari. Zer dau? Zer dau? Kendu gainetik, kendu, utzi bakean, ospa, Toto? Ospa, kendu nire gainetik, Suntsitu egingo zaituzte! Ozen aserrea ezagutuko duzue, txakur madarikatua, alde mendik! Toto, nahikoa da. Lasai txiki ez iozu minik egin. Eskerrik asko. Aztia zeu kontrolatzen duzu, ezta? Zera nik, neu naiz oso handia! Aitortu egia, zu mutikoa baino etzara. Altegizu hemendik, neu naiz ozeko azti handia! Agian nahiago duzu berriz Totorekin hitz egin. Txakurra ez! Mosi printzea, baina zer gertatzen da hemen? Gauza arraroren bat sumatzen duzu? Hau panpina mekanikoa baino ez da, hoz makina bat da, neu naiz. Ez aldu zuen nire hautsa ezagutzen. Neu naiz ba, Dorothy nauzue. Amaitu da magia ikuskizuna. Orduan ume mukizu hori... Bai, ozeko aztiaren egiten zuen, iruzurtia baino ez da. Eskerrak amaitu den. Bai. Barre negar egin dut. Gorde zeuretzat iritzi ergelok, Baltar. Noiz iritsiko gara oz planetara behingoz. Ordu bete barru bertan izango gara. Orduan ekin operazioari! Zeri begira zaudetek irtenok, jaitxina zazu hemendik! Ez horren azkar lagun! Nork egin du tramankulu hau? Neure aitak, bera da benetako ozeko aztia! Benetako aztia? Eta non dago orain? Ez dakit, aurkitu zeuek! Ez dut ulertzen. Zergatik darabilzu makina hau jendea izutu eta zuk nahi duzuna egiteko? Aitak sorgin gaizto bat suntxitu zuen behin makina honekin. Jendea ozen beldur izatea nahi dut, gure etxaiak hemendik urrun egon daitezen betiko! Guk ezkenizun minik egin nahi, baina ikaratu egin gaituzu. Eta antza primeran pasatu duzu gainera. Tira, ez didazue ondo ulertu, nik zera... Zer? Zuen inbidia dut. Nahi duzuen tokira joan eta nahi duzuena egin dezakezuelako. Baina horrek ez dizu ni eta nire lagunekin jolasean ibiltzeko eskubiderik ematen. Sekulako beldurik karagarria eragin diguzu. Garuna nahi dudalako baino naiz geratu. Bai, hala da.
Eta nik bihotza nahi dudalako. Eta niretzat ere jakina betiko ausardia pixka bat eskatu behar zenuke. Jaitsi hortik, Oskar, oraintxe bertan. Mosi printzea? Egonor! Guazen! Hemen dago! Gelti hor! Nahikoa da, nahikoa, gelti denok! Zuzen dabil, ai ama. Kaixo, Mosi, ona zure aita, zu ondo egotea espero dut. Bidaia luze eta arriskutsua egiten ari naiz seme, eta horregatik ezin izan zara etorri. Baina egizu alduzun guztia jendeak oraindik ere hor nagoela sinesten jarrai dezan. Oso garrantzitsua da hori. Orain entzun arreta handiz, nire ikerketetan sekretu ikaragarri garrantzitsua aurkitu dut. Espazioa jaio zenune berean, aparteko gai bat ere sortu zen, eta ura ezin da gure etxaien eskuetan erori. Haren izena, hortzadar kristala da. Eta zer egiten du hortzadar kristal horrek? Jendeak pentsatzen duena igartzeko ahalmena du, eta gurariak betearaztekoa ere bai. Beraz, ulertuko duzu ez zenolako ondamendia litzatekeen okerreko eskuetan eroriko balitz. Mundua goibelaldian murgilduko litzateke. Horrexegatik eman dut bizitza osoa kristalaren bila, haren indarra harrigarria babesteko. Mosi, galderasko izango dituzu, baina munduaren izenean, ondo izan seme! Mosi, zeuretzat gorde izan duzu hau orain arte? Nik beti pentsatu izan dut, ume mukizu aitazulo eta lotxagabea baino etzinela, eta begira, barkaidazu arren, Mosi! Gauza horrekin seguru asko garuna eskuratuko dut. Eta nik bihotza behar bada. Baita nik ausardia ere. Mosiren aitari lagundu behar diogu hortzadar kristala aurkitzen. Azkenean gure gurariak egia bihur daitezen. Eta Mosi ere gurekin etor daiteke. Ez alduzu aita berriro ikusi nahi, Mosi? Esan? Baina zertan ari zara? Aizu, mutiko, lasaitu egin behar duzu. Arrapazazue, aitanen mezua laportu du! Ies egin du. Arle hori marigoi belen espioietako bat zen! Zer egingo dugu? Uste dut ez dugula aukera hundirik. Hala da, Txoper, kristala berak baino lehenago aurkitu behar dugu. Eta Mosi, zu gurekin etorriko zara. Ziur zaude eraman nahi nauzula, ez dizuet inolako arazorik sortu nahi. Pasatuz eta kitxo! Zoragarria! Tira ba, orduan abia gaitezen alik eta azkarren! Non lor dezakegu espaziontziren bat? Ez kezkatu, aitak erabiltzen zuena hartuko dugu. Hortzadarreko bidea. Sekulako ontzia da. Entzun alduzu baldar, hortzadar kristalak unibertsua menderatzen lagunduko ditu. Ziur nago dendenak postuko direla horrekin nartagarritasun. Informazioa! Radarrak ontzi bat erakusten du ozetik irteten! Berehala harrapatuko ditugu. Norantz, kapitaina? Uste dut marigoi belen aurkako norabidean joan behar genukeela. Kapitaina naiz benetan? Bai, horixe! Zalantzarik gabe. Norbestela eta nik uste dut hortzadar kristalerantzkoa zela. Hiperrabiadura hartuko aldugu, andereño? Bai, aurrera! Hiperrabiadura martxan! Galdutan nago.
Bai, orain da unea. Hil edo bizi. Oi goiko jauna. Nik zera, ez dizut inoiz askorik eskatu, baina orain eskatzen dizut, mesedez. Ni eta nire semearen gatik. Lagundu idazu, erantzun nire otoitzei. Ene bihotzeko seme, Mosi. Zurekin bilduko naiz. Edo nola dela ere, berriro elkartuko gara. Hurbil gaude, ezta? Bai, oso hurbil. Kristal neurgailuak 3 egun egin ditu etengabe joka. Bai, eta ondo badabil horrek esan nahi du, hortzadar kristaletik oso hurbil gaudela, ezta? Bila dabil. Hortzadar kristala hor dago. Hortxe! Ozeko galaxiaren erdi-erdian. Laster lagunok nahi duguna lortuko dugu. Nik munduko ausardia guztia izango dut! Horixe, lagun, eta nik azkenean garuna edukiko dut. Eta nik bihotza aurkituko dut. Bihotza! Bai, Toto. Pentsatu baino lehenago itzuliko gara Kansas berrira. Au, au! Txoper, guazen kristaleran zartez. Jakina. Elbiziko nena izan da azken hori. Lehenengoa gustatu zait. Zuek edo zeri egiten diozue barre. Hau ez da telebistan Elvisen imitatzaileak ikusten egoteko unea. Ara, mendebaldeko zergina. Ama? Zenbat eta geroago aurkitu hortzadar kristala, hainbat beranduago itzuli ahal izango naiz neure gorputzera. Zu idunekoan eramatea gogoko dudala, uste duzu? Begira gure kokalekua Ozeko galaxian, ikusten duzu puntu distiratsu hori. Bai, eta zer daba? Hortzadar kristala da ergelalakoa, Ozeko galaxian dago nonbait. Zein planetatan maltzurtasun, asko eta asko daude aukeran. Horretan baldar zuzen dabil. Ozek baino ez dakiziur. Gu baino lehen iristen badira, zera egingo dugu. Entzun ondo! Jaun Andreok saioa eten behar dugu albiste berezi bat emateko. Eztanda ikaragarria gertatu da gaur eguerdian, Ozeko galaxiaren erdi-erdian. Antza denez, bertan hildira ontzi honetan zijoazen guztiak. Itzul gaitezen orain gure 4. kanaleko zerudik zuzenean sari. Aitaren ontzia dirudi. Aitaren ontzia ematen du itxura eta kolore horretakoa zen. Ezin duzu ziur esan hori aitaren ontzia zenik. Ondo ezagutzen dut, bertan eramaten ninduen eskolera. Lasaitu, mutiko, zure irudimena baino ez da. Hala da, Mosio, beti ikusi beharko dugu. Zeren zain zaude, Txoper, goazen azkar. Ederki. Erreskate taldea kontrolari deika. Zati gehienak bildu ditugu eta ez dago inor bizirik. Beste ontzi bat bidaliko dugu sakon aztertzera. Nahi duzuena, bai, bidaltzatzue, kitxo. Hortzadarreko bidean norabide aldatzen ari da, zergatikote? Prestatu erle espioia.
Tira, uste dugu oz doktorearen ontzia dela. Sorkinari Esmeralda iria irabazizion zientzialari handiarena. Zergatik zaude horren ziur? Hobe honelakorik aurkitu izan ez bagenu. Ze gertatzen da gizale hoi? Zer duzu lagun, esan? Zerbait aurkitu duzu, ez da? Utzi dazu ikusten izarrak ikusi nahi ez badituzu. Ez dago ezer ikustekorik benetan, zera argazki bat baino ez. Argazkia? Non? Utzi dazu ikusten! Ai! Ai, aita! Aitatxo! Aitatxo! Mosi, ze gertatzen da? Hara, begira. Itzalen izarra da! Zer? Ziur horrek suntsitu duela aitaren ontzia! Baina zer egingo duzu? Utzi dazu niri, Chopper, neuk eramango dut! Orain harrapaturik dauzkat Dorothy eta bere laguntxoak. Ondo jakin beharko lukete, ez dagoela marigoibeli ies egiterik. Begira! Bai harrigarria. Ze izan liteke? Sekula ez dut horrelakorik ikusi. Zuloa espazioan, behar badaoz doktoreak zabaldu zuen hortzadar kristala aurkitzeko. Ikertu egin beharko dugu. Arraioa, ez! Ez dakit baina uste dut aukerak amaitzen ari zaizkigula. Txoper, guazen barrura. Oraintxe bertan. Argirantzera mandute zuzen ontzia, eroturik daude, zertan ari dira ba. Guk ez dakigun zerbait dakite, zoaz atzetik! Ez alda arriskutsua. Ez da arriskutsua, ez da? Lasai, ezer gertatu behar bazuen gertatuko zen honezkero. Ene bada, itzalen izarrak jarraitu egin digu. Arrapa ditzagun! Kokoteraino naukate! Ai, mamua! Ez izutu, enaiz mamua, kristalaren ninfa nauzue. Kristalaren ninfa? Bai, hortzadar kristalaren energiak itxura hartu eta zeuen aurrean agertzen da orain. Bake eta harmoniaren zaintzailea naiz ozeko galaxian. Eta zer nahi duzu gugandik? Borrokarik ez egiteko eskatu nahi dizuet, eta kor planetarako bidea erakutsi. Hemen gauza guztiak kristalezkoak dira. Enekien galaxian onelako lekurik zegoenik ere. Ba, egon badago, baina hortzadar kristalerako bidea aurkitzeko, bihotzez garbi izan behar duzue, ezin duzue inola ere borrokarik egin. Kristalaren ninfa, ez joan oraindik mesedez egon! Non aurkituko dugu hortzadar kristala? Zuen xedea argi dagoenean hortzadar kristalak berak hitz egingo dizue. Lasaitu
Mosi. Arazotan sartuko gaituzu. Egia da, laguntxo. Entzun diozu neska gardenari. Borrokarik ez. Utzi dezu joaten aita hil dute! Mosi! Mosi! Neuki irakatsiko diet! Gure besoetara dator Mosi gaztea. Bai, baina non daude Dorothy eta gainerakoak? Mosi, zera... Os doktorearen semea da babo alakoa. Eta zertan izan daiteke lagungarri? Arrapasazu eta gainerakoak atzetik etorriko dira. Ez horren azkar, neuk ematen ditut aginduak hemen. Ba eman itzazu behingoz! Jaurti misilak oraintxe! Agertu ona eta egizue borroka aurrez aurre! Ui! Mosi, erantzun! Hor behean altzaude! Ah? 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 Nor da bilion? Erantzun! Aita! Mosi? Aita! Mosi! Aita! Aita, txau! Mosi! Aita, Mosi! Oh, aita! Biziri zaude! Bai, horixe bizirik nagoela. Zure ontziari egin ziotena ikusi nuenean. Pentsatu nuen betiko joana zinela. Sentitzen dut, seme. Aspaldian nabil zurekin elkartu nahian, baina kontu zibili behar nuen. Marigoibel batetik bestera dabil eta arriskutsua da. Bai, ulertzen dut. Hobezen ni denbora honetan kezkatuta edukitzea, ez da? Ara, horiek zure lagunak dira, ez da? Mosi! Mosi, ondo zaude? Barkatu baina arriskua sumatzen ari naiz. Gizalantare, Marigoibelen erle espioia da. Ezin diogu itzultzen utzi. Utzi dazu niri. Tira, espioitza egunak amaitu zaizkio. Txekitu zazu. Egon pixka batean, ideia hobea daukat. Marigoibel erregina, erlespioia itzuli da azkenean. Ikus dezagun zertan dabiltzan haiek. Ara, begira. Ni ikusten nuen hortzadar kristala ozeko galaxiaren erdian zegoela. Zulo beltz batetik igaro, baina meteorito batekin talka egin nuen. Erreskate ontzi batean salbatu nintzen. Orain ulertzen dut. Hori istorioa? Eta non dago hortzadar kristala orduan? Ikuste dut. Planeta honen iparburuan dagoela. Iparburuan? Ara, azkenean aurkitu dugu. Neurea da hortzadar kristala. Tira ba, guazen iparburura. Uste dut amua jantutela. Plan bikaina, aita. Ez ditugu gainean edukiko, baina non dago kristala? Aurkitzetik hurbil gaude? Oso hurbil benetan. Orain gauden planeta honen erdian dago. Biba! Lasai, lasai.
goiz da oraindik ospatzen hasteko. Jarrai da zue. Begira, Dorothy, hor aurrean. Hortzadar kristala. Tira, non dago? Ez dut inondik ere hortzadar kristala ikusten. Ozek engainatu egin zaitu. Hortzadar kristala ez dago planeta honen iparburuan. Baina sorgina, horixe esan zigun baberak. Gerok, horixe zen haren plana. Ez orduan, erle espioiari iruzur egin diote, gezurra esan diote. Guazen! Azkenean aurkitu dugu, hortzadar kristala. Guk pentsatu baino txikiagoa eta ederragoa da. Hortzadar kristala, neurea izango da azkenean. Jufi! Zoragarria! Azkenean beteko da nire ametsa. Eta nik Kansas berrira itzuli ahal izango naiz. Ausardia emango didazu? Eta niri bihotza mesedez. Nik jakituria nahi dut. Zer diozu, hortzadar zatia lakoa? Ze gertatzen da hemen? Neure begiek engainatu egiten naute. Nire kalkuluen arabera solidoa behar luke. Oz, doktorea? Ez daukat horren erantzunik, Lastana. Eta zer egingo dugu, aita? Nola iritsi dira hoiekona? Kristalaren bila datoz. Azkar, hartzazu! Opa, eutxiozu gogor! Ara, begiran orden. Marigoibel! Triste dirudizue lagunok. Zer gertatzen daba? Hortxe duzue begien aurrean hortzadar kristala. Baina ez daukagu ukitzerik. Horrela ez digu balio. Ba orduan, neuretzat hartuko dut hortzadar kristala. Ez! Galdi ez urbildu! Ama! Zergatik ezin dut hartu! Espiritu gisa bakarrik sumatzen duzulako. Ikusazu objektu gisa eta zeurea izango da. Utsi dazu niri! Neurea da! Eskuratu dut kristala!
Mendebaldeko sorgina itzuli egingo da! Ies egin zuen! Posten naizu berriz ikustea, Zama. Mendebaldeko sorgina behar izan dugu kristala eskuratzeko. Tira, ez ahaztu gero nik ere pixka bat lagundu dudala, Esaidazu, ama. Nola sentitzen zara berriro zeure gorputzera itzulita? Urteetan itxaron behar izan dut berriz ere neure gorputzera itzultzeko. Eta orain, hortzadar kristala eskuan dudala, denak menderatuko ditut. Eta ni zure ondoan jakina. Non dabiloz, doktore entredatzaile hori? Tira, doktore, nora goaz orain? Goazen hiperespaziora. Hori izango da mendebaldeko sorginari ies egiteko aukera bakarra. Uste dut erregai gutxi dugula, erreserbak xautuko ditugu. Ies egingo didatela uste dute. Honek erakusten du zein ergelak diren, zu eta hortzadar kristala gaindituko zaituztela pentsatzea ere. Hortzadar kristala geurea da azkenean, zergatik eskatu hoz eta bere lagunez. Galaxian zehar dabiltzan bitartean arriskua izango dira guretzat. Suntxitu egin behar ditugu. Suntxitu diozu? Baina, ama, zertarako ibiliko... Ixo! Luzaroan nahastu dituzu gauzak, orainik diodana egingo duzu. Tira, lotu gerrikoak berehala. Hiperespazioan egongo gara itaren batean. Esmeralda iria, vamos! Ongi etorri! Ai, esker, eskerrik asko. Itzuli gara! Mosi jauna, amets moduko bat da. Ospakizun handia egingo dugu. Ez dugu horretarako astirik izango. Zer? Marigoi Belen eta mendebaldeko sorginaren erasoari aurre egin behar diogu. Zer? Eta noiz izango da hori? Noiz nahi izan daiteke. Sorginak hortzadar kristala eskuratu du. Eman iria defendatzeko agindua. Entzun, tropa guztiak norbere borroka postuetara. Berriz diot, tropa guztiak borroka postuetara. Etorria. Pertsona hauek ere ez omen dute garunik, arriskuan gaude. Kendu kaleetatik, joan etxera! Prestatu kontra erasoari ekiteko! Egin zu! Ez dute zereginik gure aurka. Ez dutelako hortzadar kristalaren magiaren laguntzarik. Ume jolaza baino ez da hau. Amai dezagun lehen bailen. Honela jarraituzkero ez dugu zereginik. Gureak egin du ondamendia da badakit. Oita, ez erregin aldezakegu. Emaidazu denbora pixka bat horretan nabileta. Tenpluan hartu zenuen kristaltzatia alda hori. Bai, behar bada zenbait erantzun emango dizkigu.
Berandu da. Hortzadar kristalik ez daukagu eta zer egingo dugu. Hoixe, zer egingo dugu? Hortzadar kristala berreskuratu. Itzalen izarrean sartuko gara eskutuan, eta bertan kristala bilatu eta hartuko dugu. Zer? Baina, Dorothy... Arazo larritan sartuko gara, nizera gu... Beldur izateaz nazkatutanago, geurearen alde zutitu behar dugu behingoz. Orduan eta orduan bakarrik, ezerk ez digu beldurrik emango. Ezerk ez beldurrak berak baino. Egia, zuzen dabil. Dorothy, benetan hitz egiten ari zara? Bai, doktore. Briston generala, entzun altuzu. Bai jauna, hemen bertan nago eta oso kezkatuta nago asmo hoiekin. Erraza izango da guretzat itzalen izarrean sartu eta bertan ibiltzea. Prest zaudete? Bai, horixe. Denok ondo? Aurrera ba! Arakatu inguruak! Hurbil egon behar dute! Ontzi honek estanda egingo du! Nola itzuliko gara orain? Plan bat daukat. Leku hau ondo miatu behar dugu. Ai, ama. Ez alda zamorrorik egongo, beldurra ematen didate. Guazen hemendik. Beti zure atzetik. Dorothy! Nik ez dut ikusten. Nik karatu nahi azabiltza, ala? Baina hortxe zegoen benetan. Mendebaldeko sorgina! Amaitu da zuen festatxoa. Ez duzuei ez egingo. Hemendik! Uste dut honen bila zabiltzatela, ez da? Begira jozue ondo ba, ikusiko duzuen azkeneko gauza data. Ez, egon ama. Ez daukagu minik egin beharrik. Ze arraioari zara esaten. Egia da, Dorozik eta buruko min handiak eman dizkigutela, baina onartu beharra daukat euren tema miresten dudala. Askotan nahi izan dut nik ere, beraien antzekoagoa izan, inbidia diot euren elkarren ganako maitasunan. Zalantzarik gabe, erotu egin zara. Egia da, elkar maite dute. Elkarrekin arduratzen dira gauza asko okertuta ere, nik ez dut horrelakorik ezagutu. Beraz, horrela sentitzen zara, alabatxo. Bizitzan galduta, maitasunik gabe. Zera, tira, agian ez, baina... Azkenean behintzat, egia esan duzu. Ama eskasa naizela uste duzu. Behar bada horregatik ez duzu alde iluna ikasi. Bai, agian horregatik. Tira ba! Nahikoa lotxarazi nauzu. Zuk mespretxatzen dituzun indarrilunak bildu eta ribi urtuko zaitut. Enerregina Marigoibel! Marigoibel! Oi, mendebaldeko sorgin boteretsu horrek ez daukazu horren ankerre izateko premiarik. Zuri inork ez dizu iritzirik eskatu! Guazen hemendik! Dorothy, guazen hemendik. Oraindik ez duzue ikasi lasterketa egiteak, ez dizuela honik egingo?
dena zutan dago. Ez dugu irteteko modurik. Ai, ama, harrapaturik gaude. Azkar, eraman beste tutu bat horra! Itxiatea! Ona lokatzere! Ai, harrapaturik gaude, zuak inguraturik! Non dituzue ontzia? Jaurtik eta kaian, baina sorgin ere bertan dago! Ni arduratuko naiz sorginaz. Izan ere zeu nahi zaitu! Eta nik hori egin bitartean, zu marigoi belen bila joango zara entzun duzu? Baina zergatik? Berarengatik izan espalitz, sorginak ni bihurtuko ninduelako harri. Orain egizu esandakoa eta ez zure bakarrik utzi. Hobe, ni berarekin banoa. Lana zuzen egiten duela ziurtatzeko. Tira, eraman gaitzazu kontrol gelara. Bai, jana! Azkar, baina kontu zibili! Lasai, astuna da gero. 180 kilo pisatzen zituen lehen ere, orain harri bihurturik. Hemendik lagunduko diet, bai horixe! Ideia bikaina izan duzu, Mosi. Oi! Guazen azkar hemendik! Hortzadar kristala eskuratu duzue? Ez kezkatu aita, marigoibelekin batera dakargu. Ederki, seme! Prestatu itzalen izarrari erasotzeko! Jauna, oraindik ere mugitzen da. Ez diogu ies egiten utziko! Primeran igaro gara! Bai, egixe! Hori jendentzat. Hortzadar kristala! Aita, badakizu nola erabiltzen den hortzadar kristala? Ez, zoritxarrez oraindik ez, seme. Baina uste dut antena bat izango dela. Antena bat? Dirudienez, izaki guztien bihotzetako gauza on guztiak jaso eta batu egiten ditu, eta indar paregabea sortu. Zer gertatzen da orain? Eraso egin aldi dute. Ezi babesgailua apurtu egin dute. Guztiak txikituko zaituztet! Txakur gorri erraldoia bihurtu da! Hori piztia ikaragarria!
Begira! Goazen! Dorothy, nire hitzak ahaztu zaizkizu? Bihotza garbi eta xedea argi duzunean, zeurea izango da hortzadar kristalaren magia. Bihotza garbi eta xedea argi? Entzun denok! Hortzadar kristala geure bihotzetako onberatasunari loturik dago. Egin behar duguna da denok batera eskatu. Bihotz guztiak bat egiten direnean, hortzadar kristalak guztion gurariak betearaziko ditu. Tira ba, saia gaitezen! Gauza gorri handi hori desagertzea eskatuko dut. Hasi eskatzen! Eskaera hau bidali nahi diot gure bidaian topatu dugun jende guztiari. Entzun eta bat egizue gure erregu honekin. Mila esker denoi, gu guztion erreguak bat eginda daude. Jakituriaz beterik dut burua. Beroa, zirrara, bihotza daukat! Bai, zoragarri, enaiz beldur! Aske gara! Gure zoriona hortzadar kristalari zor diogu. Gure erreguari erantzun dio, kontua da orain, sorgina berriz ere zure idunekora itzuli dela. Tira, hori ez da horren txarra. Behintzat badakigu bolada batean ez dugula arazorik izango, bitartean. Ondo gordeta edukiko dute hemen denon onerako. Bai! Beraz, honek esan nahi du gure artekoak ahaztu egingo ditugula. Egun latzak igaro ditugu elkarren aurka borrokan, ez da? Bai, baina orain lagunak izango gara, ez da? Polita da irauten duen bitartean. Zer diozu arkelorrek? Dorothy, egia da astindu ederrak eman dizkiogula elkarri, baina zorionez ez gara gehiago borrokatuko. Ados nago, borrokak ez du ezertarako balio. Aizue, nola sentitzen zarete zuen gurariak bete ondoren? Orain ausarta naizenez, aurrerantzean enaiz zomorroen beldur izango. Eta nik aruna dudanez, orain biderkak eta taulak dakizkit. Eta nire bihotzari esker beroa, eta laitasuna senti ditzaket. Eta ondo merezia duzue lortu duzuena. Eta orain zure txanda da, Dorothy. Toto, azkenean Kansas berrira itzuliko gara. Uste dut agur esateko ordua dela. Zure hutsa, sentituko dut neska. Ez agurrik esan. Gero arte esan dezagun berriz elkarri ikusteko. Joan behar baduzu joan bengoz, negarrez hasi baino lehen. Mosi, beti izango zaitut gogoan. Hortzadar kristala, eraman gaitzazu Toto, Txoper eta Hirurok berriro Kansas berrira. Bihotza azerik bakoaz Lortu duzu! Hortzadarra lagun Agur, Dorothy! edan egin dezagun Ondo izan, Dorothy! Agur, Marigo Ibel! Eta mil esker denoi! Ez negarrik egin
maite zaitugu, Dorothy! Agur, maite zaitugu! Zaudean, Dorothy! Ez gaitzazu aztu berriz ere Kansas berrian zaudenean! Agur! Sekula ez zaituzte da aztuko! Ez behar, adeskide, bihotza zabali, ez urrun nigandik, beti nahi zaitut ondoan. Ez baita goizarri, ez oker, ez txarri, gure amets gozoen zerua. Ordu honesetan etortzen zen Dorothy eskolatik. Bai, hala da. 3 katilute prestatzen nituen orduan. Egunen batean itzuli egingo da, ikusiko duzu. Hori espero dut behintzat. Egia da. Zer? Henry, ez alda hori Totoren zaunka? Ez, maitea. Toto da hori, ziur nago. Nahikoa da, Emily. Dorothy! Osaba Henry! Izeba Emily! Dorothy, bera da! Izeba Emily! Osaba Henry! Entzuli egin zara! Etxean zaude, Emily! Baina gontzara garria! Osaba! Emily Dorothy, banekien itzuliko zinena. Zoragarria da etxean egotea! Ez duzu minik hartu, ez da, neskato? Ederkinago, Osaba Henry! Ibili zarete ba orain arte. Oso historio luzea da hori. Kontatu behar diguzue, afari ederra egingo dugu gaur. Afariak oi baino ordu gehiago irauntzuen egun hartan. Txoperrek eta biok gure bidaia zoragarrien xehetasun guztia kontatu genizkien. Osaba Henrik eta Izeba Emilik askotan egin zuten barre. Eta gero, oean ezin nuen lorik egin. Gogoan neure lagunen gana joaten zitzaidan behin da berriro.